Arratsaldeon. Sí, Arratsaldeon. Bueno, antes de hacer la presentación. Aurkezpenari ekin aurretik, jakin hor dauzkazuela aldi bereko itzulpenerako gailuak. Bat kanala gaztelanerako izango da, eta bigarren katea euskararako. Axola espazizua amaitzen duzuenean bildu kablea gailuaren inguruan, bestela hemen Gaur hasten gea 27. edizioa Donostiako Giza Eskubideen ikastaroarena, eta oso gonbidatu berezia daukagu, oraintxe bertan aurkeztuko dut. Con esta conferencia damos comienzo a la 27. Hitzaldi honekin emango diogu hasiera gaur Donostiako Giza Eskubideen 27. ekitaldiari. 27 urte dira beraz. Bertan Donostiako udalaren laguntza jasotzen duela, eta beti izan dugu Sant Elmo Museoaren babesa, ordainezina hori ere, beti gogotxu egiten baitie gure jarduerei. Eta gaurkoan, zorionez eta ohore handiz gainera, Richard Malka izango dugu gurekin. Gonbidapena bidali nionean, ez nekien etortzeko aukerarik izango zuen, edo ilusio egingo tezion, eta hasieratik esan zidan baietz. Hau berarentzat ohorea da, ohore handia da, hemen izatea. Besteak beste, eskerrak eman nahi dizkiot, etortzeagatik, adierazpen askatasunarekin duen konpromisoagatik, izan ere, bere segurtasun pertsonala auzitan jartzen du, mehatxupean dago, eta beti eskoltak edo bizkartzainak izan behar ditu inguruan. Eta hori, tamalez, herrialde honetan ezagutu dugu, naiz eta horren beste momentu batean egon. Richard Malka, azken 30 urteetan, Charlie Hebdo, aldizkari satirikoko abokatua izan da. Dakizunez 2015an atentatu terrorista jihadista bat jasan zuen 12 pertsona hil ziren bertan, eta Richard bertako abokatua izan da. Auzi horretan abokatu jardun du. 2 liburu argitaratu ditu, horietako bat daukazue hau. Titulua bera oso provokatzailea da. Gaztelanian esaten duena, ez da zuzenekoa, hau da, gaztelanian zelderetxak agarse en Dios da, hemen eko gordina izango litzateke, kristorendak eta bi esateko eskubide izango da, frantsesez, le droit d'emmerder Dieu izango litzateke. Emmerde horrekin, norbait gaugaitza izan daiteke, eta behar bada ez da ingogorra gaztelaniako titularekin konparatzen baldin badugu. Bertan, bere liburu honetan, Charlie Hebdoren aurkako epaiketa aztertzen du, Parisko auzitegi korrekzionalak injuriak leporatu izan zizkiolako, hau da, irain publikoak egin izan leporatu zion Mahomaren karikatura horiek argitaratzeagatik, eta ongizate estatu batean gertatzen den bezala, eta zuzenbide estatuetan gertatzen den bezala, absolbitu egin zuten, zorionez. Eta bertan, jasotzen du Charlie Hebdoren aurkako 2020ko auzi edo epaiketa horren alegatua, eta bertan auzitegiak 14 pertsona zigortu zituen, eta ez du inor axola gabe utziko, nik 2 bider irakurri dut dagoeneko, eta gomendatzen dizuet irakurketa egitean, izan ere argi erakusten du zer den adierazpen askatasuna defendatzea. Eta orain, berari emango diogu hitza, garrantzitsua da, aurretik ere erabaki dugu, aztertu dugu, nola emango genuen gaurko hitzaldia. 45 minutuko hitzaldia, hitzaldi klasikoa, eman beharrean, gure nahia da eztabaida bat sustatzea. Bera hizketan hasiko da, gaiak zabalduko ditu, baina nahi duzuen unetan esku altxa eta eten dezakezue, galderak egin eta esku hartu. Izan ere, badakigu gaia konplexua dela, adierazpen askatasunaren mugak noraino iristen diren aztertzea zaila da. Beraz, eskua luzatu nahi dizuegu, bai zuei, bai bertako unibertsitateko ikasleei ere, bertan edozein zalantza duzuela ere parte hartzeko. Besterik ez, eskerrik asko, Richard, gurekin egoteagatik. Eta hitza, zurea da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, benetan ohore handia da, atsegin handia da hemen egotea. Ez dakit nola hasi hitzaldi hau. Egia da nik tradizio zahar bat defendatzen dudala, eta oso presente dago orain Frantzian tradizio hori, eta baita beste hainbat herrialdeetan ere. Askatasuna
babesten dut erlijioen eta dogmaren aurrean. Eta historian atzera egiten badugu, hau, adierazpen hau, aspalditik dator, eta hala eta guztiz ere badakigu hainbat mendeetan erlijioak egituratu dutela gizartea, eta asko ekarri dute, ekarpen handia egin dute, morala, etika ekarri dute, balioak ere ekarri dituzte gizarteetara, baina bertako gizon emakumeen askatasuna mugatu edo oztopatu ere egin dute. Izan ere, erlijioak esaten zuen nola jantzi behar zuten, zen sexualitate izan behar zuten, nola jokatu behar zuten, nor maitatu behar zen, eta, bertako dogma horiek errespetatzen ez zuena, santzionatu edo zigortua izaten zen, eta, hor kartzelaratu ere izan zitekeen. Eta hor, argiaren edo ilustrazioaren arotik ona, hasi zen askapenaren aldi hori, emantzipazioaren aldi hori. 18. mendean, bereziki momentu batean, gizon emakumeak elkartu ziren eta esan zuten, nahikoa da, erlijioa ongi dago, eta sinestu nahi duenak, askatasun osoa du sinesteko, baina hala eta guztiz ere, dogma horiek ezin dizkiegu jarri matematikari, zuzenbideari, poesiare, literaturari, garai hartan hala zen, eta hori eten nahi izan zen, eta hor baziden estatuko funtzionario batzuk, eta haiek erabakitzen zuten nork ikas zezaken, nor sort zezaken, nork pentsa zezaken. Beraz, 18. mendeko mugimendu horrek, Voltairerekin batera, eta beste hainbat entziklopedia gileenkin batera, gerora, beren seme alabei idei horiek zaulzizten, eta gero etorri zen iraultza, eta hor, iraultzan, 1789ko iraultza horretan, jada esan zen, askatasuna oinarrizko eskubidea zela, lehenengo aldia gizateriaren historian hori adierazten aldarrikatzen zena, eta izan ere, aurreko mendeetan eta milurtekoetan beti ere erlijioaren babespean bizi izan zuten, eta hor ikusi zuten nola, adierazpen askatasuna ere askatasun oinarrizkoeta bat da, izan ere askatasun honen mende daude gainerako askatasun guztiak, eta bestetik orduan blasfemiaren delitua abolitu zen, hau da, erlijioa eta jainkoa iraintzeko delitua ezabatu zen. Ordutik, konturatuko da, edo nork, ez nahi duena esan dezake, baita modu provokatzailean ere, erlijio guztien inguruan. Zergatik? Pentsatzen badugu, adar bakarretan, nik hori kritika dezaket, hori sineskera bat delako, ez da gertaera bat, ez zarete zuek, ez da pertsona bat, pentsakera bat besterik ez da, eta Frantziako zuzenbidean, eta hemen Espainiaren pentsatzen izango dela, badira, gisa honetako espresioak babesten dituenak. Hau da, nik esate baterako nik ezin dut adierazpen razista bat egin, ezin dut adierazpen homofobo bat egin, ezin dut antisemita diren helburuak izan, hor pertsonak atakatzen direlako, baina hor ez da pertsonaren sineskera atakatzen edo esatzen. Nik pertsona horien guztien, eta hemen zaudeten guztien sineskerak erasotu ditzake, eta izan ere zuek ere ez duzuen berdin pentsatuko, eta niri kritika, hau da, sineskera baten kritika egitea, debekatzen baldin bazait, orduan zertaz hitz egingo dugu, denak ez berdin pentsatzen dugu, izan ere horke emakume horrek zerbait pentsatuko du, bere ondokoak beste zerbait, eta pertsonak errespatu behar dira, baina sineskerak ez, bestela zertaz hitz egingo dugu. Hor, alteritatea, eztabaida, kontraesanak, horiek beharrezkoak dira, gurekin ados ez dauden pertsona horiekin eztabaida egin behar da. Nik mamuetan sinesten baldin badut, esate baterako, zuek kritika dezakezuen nire sineskera. Errespetatuko nauzue, horrek ez dosan nahiz nauzuela errespetatzen, hori da nik esan nahi duena. Hor, errespetu hitza gaizki erabiltzen da. Eta belaunaldi berrietan oso nabarmen erabiltzen da errespetuaren hitza, baina hori iruzur bat da. Hau da, sarritan hori beldurra eta hipokrizia zabaltzeko erabiltzen da. Benetako errespetuan da pertsona bati esatea bere laguna garenean, edo bere gertukoa garenaka, guk pentsatzen dugun hori esatea, eta berarekin ez gaudela ados esatea, eta iruditzen bazaigu zerbait gaizki egiten duela, guk esan egingo diogu gaizki egin duela, eta hori da
errespetua. Ez da submisioa edo menperak, eta hau da, nik ez dut pentsatzen dudana esango, naiz eta, sineskera hori edo gauza pentsatzen duten horrek, nik errespetatzen duten pertsona batzuen kontra janez. Horretan jartzen dut nik burua, hau da, askatasun hori behar dugu gizakioko, askatasun hori defendatzen dut nik, eta oso lotu dago hau nire historiarekin izan ere, ni etorkinen semean, ez? Nire gurasoak Marokotik etorriak ziren, migranteak ziren, eta sinestunak ziren gainera, lasaiak, baina juduak, tradizionalak ziren, eta beraz, nire etxeko giroa erlijiozkoa izan da, nik erlijio hezkuntza ere izan dut, baina hala eta guztiz ere, eta behar bada, herrialde laiko batean bizi izanagatik, ez naute inoiz nire ezberdintasun horiek nabarmendu hor, nik oso erraz integratu ahal izan dut, eta beraz, nik ez nuen beti sistematikoki nire minoritate izaera hori nabarmendu beharrik izan, eta beraz, estatu laiko horrek hainbat onura ekarri ezkit, zer da laikotasuna? Azkenean, 80 zate baterako, hor gehienak, hor ez gara, beti kontzentratzen ez gara jartzen, ezberdintasun horiek azpimarratzen. Hau da, laikoak gara, orduan denak laikoak baldin bagara, gure ezberdintasunak ez ditugu nabarmentzen etengabe, izan sexualitate ezberdintasunak, izan erlijio ezberdintasunak. Horiek azkenean, ezberdintzen gaituztenak gutxiago direlako berdintzen gaituztenak, baina guk konplexutasun handikoa gara, baina guztiak gara gizaki, kondizio bera betetzen dugu. Eta hori da garrantzitsuena, hori da argitasunaren aroan nabarmendu zena, eta laikotasun hori, gaur egun behar bada kritikatzen den hori barneratu zen guk elkarrekin bizi ahal izateko. Zenik etengabe esaten badu, ni judutarra naiz, zuk etengabe esaten badu, ni katolikoa naiz, eta beste batek esaten bordo, nola bizi gaitezgarrekin, gure ezberdintasunak etengabe nabarmendu hori ditugu, nola biziko gara elkarrekin. Laikotasunak esaten duna da zuek nahi duzuena izan zaitezkete, eta nahi duzuen guztia izan zaitezkete. Baina espazio publiko batean, baldintza berak beteko ditugu denak izakiak gara. Orduan ez gara ez zuri, beltz, musulman, homosexual, sinestun. Gu guztiak herritarrak gara. Eta herritar guztiak behar izan berdina dauzkagu eta eskubide berak dauzkagu. Eta eskubidea ez doa zentzu horretan. Eta hor konfrontazio bat ematen da. Unibertsalismo horren eta erlijioaren kontra. Unibertsalismoan arrazoian oinarritzen da. Eta ezberdintasun horiek edo erlijioiek baztertu egiten ditu, eta hor komunitatea jartzen da erdigunean, eta hor bi sistema horiek kontran daude. Gure sistema unibertsala hau edo unibertsalista hau berezia da. Eta munduan bakarretako bat, ez dira inbeste herrialde unibertsaltasun horretara jotzen dutenak. Izan ere, hor badira erakunde batzuk komunitatera jotzen dutenak, eta hor komunitatera jotzen den nahi duzuen izan, elkarrekin bizi, zuen errituak egin, eta horrek ere funtziona dezake, estatu batuetan hori esaten da, eta oso ondo funtzionatzen du. Komunitateak bere joerak ditu, baina ez dira elkarrekin bizi, komunitate ezberdinetan bizi dira, eta hori da ezberdintzen duena. Esatea, zuek judutarrak zarete, nahi duzuen egin, baina zuen auzoetan bizi, musulmana zarete, zuen auzoetan bizi, eta nahi duzuen egin, baina ez gara nahastuko. Eta hor, argitasunaren mende horren eta laikotasunaren ametsa kontrakoa zen, elkartrukea zen, aniztasuna, elkarbizitza bilatzen zen, baina horretarako onartu egin behar genuen, gure buruari onartu behar genion, beti geure ezberdintasunaiek ez azpimarratza eta gu geure burua ez baztertzea, eta herritarren artean bizitzea, guztiontzako komunitate batean bizitzera, eta nire historiari itzultzen baldin gara, egia da, nik aipatu dut nire gurasoek eskola laiko batera bidali ninduten, eta hor filosofia unibertsalista hori aztertu genuen, eta nik abokatu gintzan jardundu denean, eta Charlie Hebdon hasi nintzenean lanean guzti hori bildu zen, eta hor aldizkari honetako abokatu bihurtu nintzen,
Eta hor guztiak zentzu hartu zuen niretzat, benetan, bertan marrazkilari bikainak zeuden, oso giro alaia genuen, antikonformista ginen, etengabeko borroka horren alde sinesten genuen, eta ez nuen pentsatu ere egiten, momenturen batean 20 urte geroago, tragedia hori biziko genuenik. Eta azkenean, hortik aurrera, azken 9 urte hauetan betzat, poliziek inguratuko nindutenen, izan ere egia da, antipolizia zen, estatuaren kontrakoa zen, antimilitarista zen, erlijioen kontrakoa zen gure aldizkaria. Egia da, gure marrazkilariak provokatzaileak ziren, eta askatasuna gorpuzten zuten erabat, eta hori guztia, aldatu egintzen goizetik gauera. Zuen belaunaldian behar bada, ez da oraindik ere barneratu hitz horiekin, hau da, errespetu erabiltzearekin eta hitz konkretu batzuk erabiltzearekin askatasuna galduko duzuela. Behar bada ez zuek, baina zuen seme-alabek askatasuna galdu egingo dute. Bestei kritika aska egitea debekatzen badigu geure buruari, orduan, hau da, hori gara gu, kritika egiteko askatasuna, hori ezinbestekoa da, hori da gizaki egiten gaituena, eta hori galtzen joaten bagara, gure gizatasun hori galtzen joango gara, eta hori sarritan gertatzen da, hau da, kritika aska egitea debekatzen badiogu edo badugu sinesmen betari orduan dogmak inposatzen hasiko dira. Komunismo kritikatzen hasten bagara, kritikatzen uzten badiogu, orduan, hori gertatu da, urte batzuetan debekatuta zegoen, ezin zen komunismoa kritikatu, hori, antikomunista baldin bat ginen esate baterako, ez genuen ibilbiderik egin unibertsitatean, eta hor hainbat dogma jarri izan dira, ekonomikoak, filosofikoak edota erlijiosoak. Ni ez nahiz sinestu noa, ateoa naiz, baina errespetatu egiten ditut sinestun guztiak. Gero, egia da, batzuetan ez da behidan, aserretuko gara, baina nik ez dut zertan jainko errespetatu behar, horrek ez di inori eskubide eman beharrik, jihadistei beste inor hiltzeko. Eta esaten da, Clemenceauk berak ere esaten zuen, eta erlijioaren musulmanak diren ordezkari asko izan zen, jainkoak egin ditzala bere aukerak, eta administra ditzala berak bere zigorrak, ez dagokigu guri gizakioi hori egitea, baina ezin badugu kritikarik egin, ezin badugu provokaziorik egin, eta aktualitateari barre egin esate baterako, batzuentzat korana sakratua delako, ez dakit, niretzat Voltairen obrak dira sakratuak, eta ez dut legea urratuko hori defendatzeko, esate baterako. Eta, iruditzen zait, gauza gehiago egin behar direla, ikasi egin behar da, testu inguruan sartu behar da, beste liburu batzuk idatzeko dira, nik hori sustatuko dut, eta, batzuetan, liburuak dira garai bateko lekukotzak, eta garai batean erre egiten ziren, ez da, nik nahiago nuke hoien ikasketak sustatu. Eta hori, liburuetara aplikatzen dugu, eta gero, hori aplikatzen baldin bada, zergatik ez Daviden Izarrari, zergatik ezin gara etengabe erlijioak babesten hasi izan ere, horrek esaneko luke adierazpen askatasuna baino garrantziak gehiago dauela erlijioekiko errespetuak, eta horrek ezin du izan. Bestela gure askatasuna pixkanaka galduz joango garelako. J'ai commencé un peu large, mais on va resserrer maintenant. Eta oso gaia zabalik utzi dut, baina pixkanaka behar bada zehaztu zian gaitezke. Galderarik badago, hemen publikoan, egia da gaia zaila dela, hasiera batean ulertzeko, batez ere gai hauetako eztabaida izateko iturarik ez daukagunean. Inor galderarik egin nahi du, ekarpenik egin nahi du, izotza usteko edo hasiera emateko atzoko egunkarian, Espainiako egunkari nazional batek, artikulu bat plazaratu zuen, eta publikatu zen artikulu horretan, eskolako jantzkera zalantzan jartzen zen. Batez ere emakumeek eskolan jantzi behar duten jantziak, eta idazleak, kazetariak proposatzen zuen, uniformen itzulera proposatu zuen. Hau da, jantzkera bera ikasle guztientzat, ezberdintasunik marka ez dadin.
Hau da, jantzi jakin batzuk debekatu beharrean, edo erlijioa adierazi beharrean, berak uniforme horiek zuzen zituen. Zer deritzozu honi? Frantzian ere eztabaida handia izan duzu honen inguruan. Bai, eztabaida zarra da. 1985ean hasi zen. Laikoa den herrialde batean oso borroka gogorra egin zen. Eliza Katolikoaren kontra, izan ere laikotasuna hasiera batean Eliza Katolikoaren oposiziotik abiatu zen. Eta beraz, laikotasunaren legea atera zen, eta borroka oso gogorra izan da. Ordutik, laikotasuna gerora mundu guztiak onartua izan da. Eta hor, badago komunitate musulman bat, gero eta indar handiago hartzen ari dena. Eta 89tik aurrera hasi dira islamaren aldeko aldarriak, laikotasun horren arkokoak, eta 1989an egon zen hor gazteek, ziren komunitate musulmaneko emakume batzuk beloarekin eskolara joan nahi zutenak, eta hor bazegoen horren kontrako lege bat, eta hori argi zegoen, eta ez genekigun zer egin, beloa utzi, debekatu, guk ez diogu eskolara etortzea ukatu nahi, ez da, beloa jantzi behar dutelako, baina bestetik horrek beste keinu bat bidaltzen du, eta laikotasunaren kontrako simbolo bihurtzen da. Eta hor, emakume bat, bere burua bestean, hor beti emakumeak dira, ez da, hor ikuspuntu feministatik ere beti emakumeak estali behar dira, eta hori guk pentsa genezakenaren, emakumearen askatasunaren eta berdintasunaren kontrako ideia edo simbolo bat ere badago, eta emakumeak bere feminitatean eskutatze hori ez da laikotasunaren ezagurretako bat, eta beraz hor debekatu egin zen beloa eskoletara eramatera, 18 urtera arte, behin 18 urtetan adin nagusiko gara eta nahi dugun egiten dugu, baina eskoletan ikasten da askatasuna zer den, hor ikasten da, eta estatuak eman behar ditu askatasunerako arma horiek eta irakasgai horrek, eta beraz ezin zen onartu simbolo bat, nolabait isten zuena hori, eta pentsamendu horren kontra egingo zuena, eta berriro ere galdera hori plazaratu da, ez, beloarekin, horren abaiarekin, hauek jantzi luzeak dira, eta, nik Marokotik nator esan dizuet lehendik ere, eta guk reunion uartean ere egon giran, eta bertan komunitate musulman oso indartsua dago, eta imamak ere arekin hitz egin nuen eta galdetu nuen, eta berak etzekin abaia jantzi hori zertzen ere, hori Arabia Sauditik ekarri zen, Katarretik ekarri zen, Burkinan ere, hor gotzen naiz, Marokon, lehenengoz Burkiniarena, Burkinia erabilizuena frantses bat izan zen, Marokora joan zen, eta Burkini hori jantzi zuen, ondartzan, bertan etzekiten oraindik hori zertzen ere, beraz hor ikusten da nola radikalizatzen ari diren tentsio badagoen identitatearen inguruan, erlijio identitatearen inguruko tentsioa, eta hor simbolo batzuk, oso nabarmenak diren simboloak erabiltzen dira, eta azkenean simbolo politikoak bihurtzen dira, erlijioarekin lotutakoak identitatea babesteko. Eta beraz, kapa luze hori, azken kapa luze horretan berriro ere, bertako hezkuntza nazionalak debekatu egin du abaia hori janztea eskoletan. Eta hor eztabaidak egon dira, baina iruditzen zait erabaki hartuta dagoela, bertako estatuko kontseiluak hori onartu du, eta gero ohikotasunera itzuli gara. Uniformeraino joan behar ote dugun, garai bateko uniformera, hori berez Ingalaterrako eredua da, niretzat hori tamalgarria litzateke horra itzultzea. Nik abokatu gisa baditut, uniformeak ere. Eta hor, galdera abokatuetara ere luzatzen da, auzia. Hor, badira, abokatu gintzen erotenak ere, eta bertako uniforma jantzi dutenak, eta horren berriki, erabaki da, beloak ez direla bateragarriak, edo eta jantzi batzuk ez direla bateragarriak, baina zergatik, hau leku guztietan gertatzen da, baina
azken batean hemen ikusten dugu, bueno, nire askatasuna da, ez da? Nire askatasuna bali modukat nahi dudana jantzi dezaket. Eta hor kontraintuitiboa da, ulertzen dut nik nire argumentuak behar bada kontraesan azkela izan ere, bueno, nik askatasunaren aldeko aldarri egiten dut, baina nik ez nioke jenderi utziko nahi duten hori jazten, baina, bueno, beti ere baldintza batzuetan, eskolan, hau da, kalean bakoitza nahi duen gisa jantziko litzateke, baina eskola errepublikar batean, nire iritzez hor arau batzuk behar dira, eta abokatu gisa nik arau horiek beteko nituzke. Nik esate baterako jantzi arroxa, jantzi nahi baldin badut abokatu izanik ezin dut, nik beltzez jantzi behar dut, ezin soineko gorria jantzi. Hau da, herritarra gara, eta elkarrekin bizi gara, eta elkarrekin bizitzeko nik ezin dut beti nahi dudana egin. Nik eskolara bilutzi jone badut ezin dut, hor arau batzuk badaude. Eta ez da nigatik bakarrik, ez da nire erabakia bakarrik, nik ezin dut, esan, bueno, nik komunitate honetako naiz eta horko arau guztia dauzkat. Nik egun batean pastafaria izendatu nuen ere burua. Pastafaria, estatu batuetan asmatutako erlijio bat da, eta esaten dute, bueno, sinesten dute hor, mustro batean sinisten dute, eta, bueno, hor buruan jarri behar dute buruko bat, eta, bueno, hor Australian bertan ere, eta herrialde askotan, pastafaria hauek, bere identitate txartelean ere argazki hori eramantzaten buruko kapel hori jantzit, eta, bueno, estatu batuetan, eta hori, bueno, absurdotzat hartu izan da, baina nik gaur erabakitzen badut, bueno, nik hori jantzine balin badut abokatu izanik, ezinezkoa da. Ni ezin naiz horrekin joan, eta hori kolektibo gisa errespetatu egin behar dugu, gizarte batean bizi garelako. Nik, askatasuna ez da nik nahi dudanean egitea. Askatasuna eginda dago elkar bizitza baterako, eta elkarrekin bizitzeko batzuetan onartu egin behar dugu, momentu batzuetan onartu egin behar da, gure erlijioa edo sexualitatea, edo gure kide izate hori bigarren bailan uztea. Ez dugu zertan bazter utzi behar, edo alde batera utzi behar, denok daukagu identitatea danitza, ni judutarra naiz pixka bat, arabiarra ere bai, eta frantziarra ere bai, eta beste hainbat gauzare banaiz. Behar bada, pixka bat heterosexuala naiz, pixka bat homosexuala naiz, eta pixka bat, beste zerbait, pixka bat zuria, pixka bat beltza. Nik horrela definitzen du nire burua esate baterako, baina prisma bakar batetik norbere burua definitzea iruditzen zait txiroa dela, pobrea dela gizateriarentzat. Ez gara sexualitate bat bakarrik edo erlijio bat bakarrik, azkarra gara edo divertigarria gara, ala ez? Izaera ezberdinak dauzkagu, literatura gustatzen zaigu, mota batekoa edo bestekoa izan daiteke, baina ezin gara murriztu gauza bat izatera bakarrik. Zenbat eta gehiago murriztu gure burua, are gehiago radikalizatzen gara, eta hortxe dago arazoan. Hau da, hortxe daude matiz ezberdinak, hau da, aniztasunean. Nik neure buruz sexualitate batekin bakarrik identifikatzen badut, edo erlijio bakar batetik identifikatzen badut, eta definitzen badut, hor erradikalizaziorako bidea hartuko duzu. Eta matiz horiek guztiak bazter utziko ditugu. Una pregunta. Badago galderarik? Harrituta egongo zarete pixka bat, bestela ni, atxeka bez da gratuko nintzake, behintzat nahi nuke pixka bat harritu. Zein da hemengo iritzi kritikoa? Kaixo, arratsaldeon? Lehenik eta behin, hor handia da, zu hemen izatea, batetik horrek dakarren arriskuagatik, lehenik eta behin eskerrik asko beraz hemen egoteagatik. Bi, gauza aipatu nahi ditut, iruditzen zait, errespetua guk ezberdin pentsatzaren gainetik dagoela. Gainera, iruditzen zait errespetua dela ezberdin pentsatzen dugulako. Berdin pentsatzen badugu horrez dago errespeturik, horrez dago eztabaidarik, horrez dago kritikarik, ezta? Hemen, Espainian, eta galdetu nahi nizuke nola dagoen jurisprudentzia Frantziako auzitegietan. Hemen, epaiak egon dira, kristauak diren epai batzuk hainbat sententzia, hainbat epai eman dituzte, adierazpenen kontra, eleberrien kontra, telebistako irudien kontra, hor, Rozioko Ama Birjinaren kontrako epai bat egon zen, hemen ere egon dira, adierazpen askatasunaren kontrako arazoak, ez Charlie Hebdoren muturrera noski, baina erlijio gaia kritikatzagatik epaiak egon dira. Epaietako batzuk oso kontraesankorrak izan dira, hau da, epaitegiaren eta bertako epailaren arabera, edo epaiak egiten duen interpretazioaren arabera, hau da, berak, segun nola interpretatzen dituen bakoitzaren errespetua eta legea,
epai bat edo beste ematen da. Niri, interpretazio juridiko horrek kezka sortzen dit. Errespetua nola erabiltzen da interpretazio juridiko horietan zuen ustez. Eta gainera, beste gauza bat, askatasunari dagokionez nik zuzenbidea ikasi nuen, bere garaian, eta han azaldu zioten batetik zegoela libre albedrio esaten zaion hori, hau da, askatasun total hori, hau da, guzti hori daukaguna. Eta beste bat da askatasuna eraikuntza politiko gisa. Denak gizartean bizitzeko egiten den eraikuntza gisa. Eta hor, aipatzen duzunean, eremu publikora jotzen dugunean eta gizartean sartzen garenean, hor askatasuna eraikuntza politikotzat erabili behar dugu denak sozialki bizi ahal izateko. Izan ere baten askatasuna beti bukatzen da besteren hasten den momentu horretan, ezta? Eskerrik asko. Galdera, ez dakit galdera den egin duzuna eta ez dakit ondo ulertu dudan, baina beti etortzen zait gogora, Borgeko terrorista amerikar bat, hor ikerketa luze bat egon zen terrorista amerikar batetik. Bera, askatasunaren muturreraino joan zen eta esan zuen gizarte industrialak pertsonak eraldatzen zituela, eta barrau da, bere pentsamenduaren muturrera joan zen, eta berak esan zuen berak, basoan bizi beharko zuena, bakarrik, etxabola batean, eta zuen beste inor. Ikusi hau da, berak hor manifestu bat idatzi zuen, manifestua, eta bertan berak adibide bat ematen zuen, berak esaten zuen, zuek askatasunak baztertzen dituzte etengabe modu oso absurdoan. Esate baterako mendiko bide batean, lasai ibiltzen zara, bidean goaz, gaueko lauak dira, goizeko lauak, hobeto esan, eta argi gorria ikusten duzu, baina ez dago inorri inguruan, zu autoan zoaz, eta horrek ez dago zentzurik zergatik geratzen zara, ez dago inor, zure askatasunari uko egiten ari zara hor geldituta, inolako zentzurik gabe. Gainera, eta esaten duzu, elkarrizitza baterako ezinbestekoa da. Euneko askatasunarekin bizi nahi badugu, benetan baso baten bizi beharko dugu bakarrik. Covid garaian esate baterako gure askatasun batzuk ukatu behar izan genituen, bizi nahi genuelako, eta oreka bilatu nahi genuelako, eta gainera etxean geratu behar izan dugu, ezin ginen atera, eta hori askatasunari uko handia egitea da, Baina, beraz, horregatik, askatasuna erlatiboa da, kontu zibili behar da, ezin digute modu ilegitimoan, edo zilegi ez da moduan kendu. Ezin dugu hori utzi, baina askatasuna bera relatiboa da, eta egia da, gizartean bizitzeko adostasunetara itxi behar da, kontzesioak egin behar dira, ezkontza batean bezala, hor, erabakiak hartu behar dira eta adostasunera itxi. Baina, errespetua gure gainetik dagoela esaten dugu, bai, baina kontraesana ere errespetatu egiten da, baina guk pertsonan da errespetatu behar duguna, eta hau benetan harrigarria da, izan ere. Mendebaldean, etengabeko lekzioak ematen ditugu errespetuaren inguruan, erlijioak errespetatu behar dira esaten da, eta bar. Baina nor zer errespetatu behar dugu? Badakigu, herrialde batzuetan, ez sinistu nahiz izatea, krimena da, delitua da, eta heriotza zigorra esleitzen zaio. Sirian, Iraken, Maldibetan, musulmana baldin bagara esate baterako, eta esaten badugu, ez dugula jainkoan sinisten, edo beste zerbait sinistu nahi dugula, hor heriotza zigorra jarriko digute. Eta herrialde horiek leporatzen digute guri eta esaten digute erlijioa errespetatu behar dugula. Iruditzen zait hori guztia ere oso kontraesarkorra dela. Bai, errespetutatu behar da alteritatea, kontraesana, eztabaida, baina hor ezberdin edo nabarmen ezberdin berdea. Ni ez nago adierazpen askatasun erabatekoaren kontra, hori behar bada estatu batuetako erregimen izango litzateke konstituzioan markatu esaten zuten, edo zer esan daitekela, eta, errepidean nahi dugun bezala, kalean nahi dugun bezala ibili nahi baldin bagara, nahi dugun bezala ibiliko gara. Europan beste sistema baten aldeko autua egin dugu, mugak jarri dizkiegu askatasun hori, ez daukagulako historia bera eta kultura
bera ere ezberdina izan delako, eta hor, badago, askatasunaren printzipioa, baina mugak ere bai badaude. Mugak dira, gorrotoa ezin zitatzea, pertsona errespetatzea, homofobia izango da muga bat, arrazakeria ere izango da, eta muga horiek pertsonak babestu nahi ditute, baina ez pertsonek sinisten dutena, hori ezberdin du behar da, ezinbestekoa da, eta oso zaila da, hori lortzea, hor dago zailtasuna, kontu zibili behar gara muga horrekin. Mi pregunta era... Nire galdera da, zein epai ematen dituzten Frantziako auzitegiek, zein da Frantziako jurisprudentzia, hemen kolore ezberdinetako epaiak izan ditugulako auzitegiaren arabera, auzia konservadora edo progresista izan, eta iruditzen zaitu hori guztia oso arriskutsua dela. Alors, pardonnez-moi, j'avais pas bien compris. Bai, lehen ez dizut ondo ulertu. Bueno, uste dut, Frantziako jurisprudentziari dagokiona, ez dakit, azkenekotakoa izango da, bertako magistratuak normalean kontserbadoreagoak dira, gizartea bera baino, eta 80ko hamarkadan, eta hor, Charlie Hebdorekin hainbat alderkapen egin ditugu, guk oso babestailea den jurisprudentzia egin dugu, hau da, laikotasuna eta adierazpen askatasuna babesteko jurisprudentzia bat egin dugu, eta borroka horretan oraindik ere eraso asko daukagu, baina oraindik ere eusten dio, eta horregatik epaiak, ongi atera dira, karikaturen eta marrazkien inguruan, eta beste epaietan ere, momentuz Frantzian iruditzen zait jurisprudentziak zentzu berean mantendu dela 80ko hamarraldi erditik aurrera. Lehen etzen horrela, lehen erasoak edo adierazpen askatasunaren kontrako erasoak erlijio katolikoak egindakoak ziren eta hor kondenak egon dira, ez zen hain erraza hor laikotasuna babestea eta haren biran ibili da eta horri aurre egiteko erabili da. 80ko hamarkadan laikotasuna nik uste nahiko ondo ezarri zela eta ez da aldatu. Gure jurisprudentziak nik oraintxe adierazi dizuedan printzipioa onartzen du eta edozer esan daiteke sineskera erlijio guztien inguruan. Esate baterako esan dezakegu judaismoa dela munduko erlijiorik txarrena, islama toksikoa dela esan dezakegu, baina ezin dugu esan judutarrak lapurrak direla eta musulmanak hau edo bestea direla. Hori da ezberdintasuna. Una pregunta, ¿quién se anima por aquí? Galderarik? Sí, por ahí. Yo quería preguntarle cómo hacen en Charlie. Nik galdetu nahi nizun nola egiten duzuen aurrera Charlie Hebdon berriro askatasunez diharduteko bizitako tragedia horren ondoren. C'est pas facile. Mikrofonoa itzali zaio. Je dis que c'était pas facile et que... Erraza, eta, oraindik ere meritu handia dute eguneroko borroka batean bizi dira, eta bertako redakzioa, iruditzen zait, Frantzian gerra gerratiren ondoren iruditzen zait bakarra dela, oraindik ezagutzen ez duen helbide batean dagoena, eta borroka etengabekoa da beraentzat. Marrazkilarien aldizkari bat, azken batean, marrazkiak dira, pertsonak marrazten dituzte alai, eta niretzat, benetan agente sekretu bezala lan behar izatea, eromena da, erokeria iruditzen zait. Baina tragediaren ondoren zaila da aurrera egitea, baina horixe da aurrera egiteko indarra ematen diguna ere, hain zuzen. Hau, nik egiten dudan hausnarketa bat da, guk hor gelditzeko tentazioa sarritan izaten dugu, eta marrazari usteko tentazioa ere bai, bizi baldintzak ez dira batera arrazak gisa honetan, baina zor hori dugu gurekin ez daudenenganako.
Eta nik hori, bueno, nire barne behar izan bat, da, iruditzen zait, etorkizunak patuak horretara eraman nahuela, eta hil dituzten nire lankide horiei zor diedela iruditzen zait, eta horrek ematen dit niri indarra haiengan pentsatzen dut zalantza momentuetan, eta, bueno, pentsatzen dut borroka hori, eta, bueno, ikusten dut, eta pozarra nago hemen hainbat gazte, ikusteaz, iruditzen zait haiek ere asko direla eta itxaropena sortzen dit beraiengatik eta hurrengo belaunaldeengatik ere. Izan ere, bueno, nik badakit nire diskurtsoa behar bada orain edo sarritan entzuten dugunaren kontrakoa izango dela. Nik badakit orain gazte dia horren kontra egon naitekeela, baina hor presio bat egon da. Presio islamiko bat eta gizarte anglosajoiaren presioa bizi dugu, hor etengabeko tentsioan bizi gara, eta oso erligiosa bihurtzen ari dira gure komunitate asko, eta beraz badakit hor daukagun borroka ez dugula oraindik irabazi, baina tira, ez dira xola, azkenean dagoen borrokarik ederrena da, eta orain hazia ere behar da, gero etorkizunen hori mantentzeko eta pentsakera hau ez desagertzeko. Naiz eta gero eta gutxiago garen, adierazpen askatasunen aldeko aldarri hau egiten dugunak, eta hori da gure misioa, gure betekizuna. Eta hori da, bueno, Frantziaren historia ere, hori oso ondo lotuta dago, Frantziako iraultzarekin, Elizaren kontrako borroka izan zen aldarrietako bat, eta horrek egituratu du gure herrialdea azken mendeetan. Et puis surtout, c'est en nous. C'est-à-dire qu'à partir du... Guri dagokigu, hau da, hori barnean daramagu, hau da, nik zergatik errespetatu behar dut duela 100.000, 200.000 urte idatzi zen zerbait. Zergatik errespetatu behar dut, eta bertako hitzak orain errezitatzen dituzte, zergatik errespetatu behar dut Koranura orain. Ezin dut. Eta ezin diotuko egin nire askatasunari. Hauda, behin gainera bide hau hartuta, ezin diotuko egin aurrera egiteari. Jarraitu egin behar dut. Kaixo, arratsaldeon. Behin, esan zidaten oso modu ikusgarrian nola banandu eredu sozial anglosaxoia eta Frantziako eredua. Jardin edo lorategien bidez egiten zen. Inglaterrako lorategi batek lore asko ditu, berar asko du, eta hor, garrantzitsuena da, bertako lorearen alderik politen erakustea. Eredu frantsesa bestera baterako da, Versaillesen erakoa da. Eta hor, bertan, eskuarretako hortabaiakin mozten da, eta hor, edertasuna ez dago zuaitz bakoitzean, osotasunean baizik. Oso interesgarria. Zuk azaldu duzun moduan, oso eredu ezberdinak dira. Ez dakit Espainian egongo litzateken, behar bada erdibidean, ez du ez baterako ez besterako funtzionatzen, seguruenik. Baina, gaur egun argi dago, Frantziako eredu horrek ez duela arrakastarik izan. Frantzian dagoen segregazioa kontuan hartzen bali badugu, eta bertako auzunea kontuan hartzen baditugu. Zergatik ez du funtzionatu? Zergatik ez du migratzaileen bigarren eta hirugarren belaunaldientzat funtzionatu eredu horrek? Batetik, bueno, zorionak, metaforagatik oso ondo erekia. Egia da, Frantziako eredu horrek zailtasunak dituela, oso zailtasun garrantzitsua egin behar die aurre, oso handinaia da, ambiziotsua da, helburu handiak ditu, ez da erraza mundu guztia biltzea, elkarrekin bizitzea, errazagoa da, esatea, bueno, aizu bakoitzak bere ezberdintasunak ditu, bere berezitasunak ditu eta mantentzen ditu. Beraz, ambizio unibertsal hori zaila da lortzeko. Gainera krisialdi bat ere izan du, ez dago inolako dudarik.
eta hala eta guztiz ere ez du porrotegin erabat, ni horren ondorietako bat naiz, eta bat dira 100 milaka musulman ni bezala oso ondo integratu direnak. Eta nire borroka hori norekin egiten dut. Bueno, lehen lerroan nago, eta lehen lerroan musulman asko daude, eta emakume musulman asko daude. Izan ere, haiek defendatzen dute eredu hori, onurak ikusten dizkiotelako, eta dira haien, immigrazioaren hainbat, 100 milaka seme alaba, ni hoien artean, abokatu direnak, mediku direnak, polizia, militarrak, eta defendatzen dute eredua, baina ez diegu hautsa ematen, ez ditugu entzuten, ez ditugu haiek gonbidatzen unibertsitateetara, politika unibertsitate baterako. Beraz, ikusten dugu zerk ez duen funtzionatzen, baina badira funtzionatu duten gauza asko. Gaur egun, arrazoi duzu krisialdi bat bizi dugu, benetako krisi ideologiko bat dago, eredu hau ezkerreko alderdi batetik kontra egiten diolako, nahiz eta ezkerretik sortutako ideia izan, laikotasuna eta adierazpen askatasuna, baina muturreko ezkerrak hori kritikatu egiten du. Ezker moderatu hori gaur egun ez da existitzen, ez dakit hemen zer gertatzen den, baina alderdi sozialistarik ja ez dago Frantzian. Daukaguna da ezkerreko muturreko ezkerra barkatu, eskuin moderatua, derdiko eskuinare ez dago, baizik eta eskuin muturra dago, beraz bi polotan bizi gara, eta etorkizunerako hori ez da inola ere zantzu ona. Batez ere ideologiari dagokionez, eta bestetik, azken urteetan eta azken 10etan ez gara ohartu, ez gara konturatu honetaz, arrazoi asko egon daitezke horretarako. Eta eztabaida luze joango litzateke, baina berriro pentsatu behar dugu horren inguruan. Ez dugu abandonatu behar eta amore eman behar. Frantzian, ez dakit, behar bada Espainian, oraindik bi muturreko ereduen tartean zaretela, baina Frantzian orain ezinbestekoa da. Bertako herritarrak historikoki oso lotuta daude, eta orain ezin dugu, eta hori, orain borroka guztea muturreko eskuinari egindako pari bat izango litzateke. Beraz, orain erresistentzia hori agertu behar dugu. Baina egia da, gure eredu horrek ez duela orain ondo funtzionatzen. Bere garaian funtzionatu zuen bezala, fedean galdu dugulako gure eredu horretan. Ideologia bat hori ere, onartu behar dugu, adierazpen askatasunarena ere ideologia bat da, eta fede kontua da, sineskera ere dela esan genezake. Eta hor, nik erakusten dut, agertzen da, eta funtzionatu du, nik hortan sintzen dut, eta nire arbasoak ez ziren frantziarrak, baina funtzionatu du nirekin, eta aurrera egin behar dut horrekin. Ez daukat beste aukerarik, baina hala eta guztiz ere ez dugu zabaltzen jakin azken 10 aldietan. Ez diegu esan gaztei zuek hemengoak zarete, hemen jaioak zarete. Eta hori ezin dugu egin, bestela emozionalismotan jairoko ginelako, nazionalismoan eroriko ginelako, edo aberren aldeko aldarri horietan. Baina hori esaten ez badiegu gero gazteriak ez dakin ora jo. Esan behar dioguna da, frantziarra zara. Zuk nahi duzun ez da behidatu, nahi duzun ideiak izan, baina frantziarra zara ez baga dugu hori esaten nola definituko dugu gero burua. Nik gaztei gogotsu hitz egingo niek eskoletan, eta askotan ez dute asko behar, argi hitz egin behar zaie, zintzo, nik orain hitz egiten duen bezala, eta behar bada hor argi pixka bat ikusiko dute, esaten ez diguzu, frantziarra zara, frantzesa zara, eta pozik egon behartzen nukete, zoragarria da gure kultura, arrakastatxua da, benetan, hizkuntza ederra da, herrialdea zoragarria da, gainera zuzenbide estatua dugu, jendea babesten dugu, demokrazia dago, pozik egon behartzen nuke, frantsesa izategarrik. Hori esan ezin badiegu, orduan ez dira frantsesak. Ez dute herrialdea ezagutzen, bere gurasoen herrialde hori ezagutzen. Ez dira identifikatzen, non geratzen da beren identitatea. Eta erlijioa hor geratzen da, eta erlijioaren hauzi ez dut ezagutzen, eta hor ondamendia dator. Erlijio bat identitate bihurtzen denean, hor ja ez dago kritikarik, hori onartu egiten da, eta horren mende erortzen gara.
Eta beraz hor gauza askotan akatsak egin ditugu. Baina horregatik ez dugu zalantzan jarri behar gure eredua. Ametsa da elkarbizitza. Eta bete nahi dugu. Et parce que le communautarisme poussé, Gainera, indartutako komunitate izaera horrek ez du hain ondo funtzionatzen, esate baterako, bueno, hor, beste muturra ere badaukagu, hor ikusten dugu, desagregazio horrek ere noraino eramaten garan izan ere, Estatu Batuak aparteko eredu bat iruditzen zaizkit. Estatu Batuek beren bandera dute, Estatu Batuarra, eta denak arro daude, munduko lehen potentziaren kide izateaz, eta horrek elkartzen ditu Estatu Batuarrak. Guk ez daukagu holakorik, eta zer geratzen zaigu? Azken batean, gizarte horiek denborarekin joera dute nolabait indiferentzia horretatik poziziora pasatzeko. Azkenean, etengabeko indarrak dira horiek. Beste galderarik? Hemen bada beste bat. Sí, a mí hay una cuestión. Ni kezkatzen hauen galdera bat dago azken aldean, hor badira oso ondo armatutako komunikazio bide batzuk, nazioartean eta komunikazio ultrakatolikoak edo erlijiozkoak egiten dira, jora ezberdinak egiten dute, eta baita mugimendu politikok ere erabiltzen dituzte, baina oso ondo harremanduta daude, babes ekonomikoa dute, baliabide ugari izaten dituzte, eta adierazpen askatasuna indartzen dute. Gainera herrialdeak hautatzen dituzte, beren borrokak erabakitzeko. Hemen esate baterako berriki eztabaida transfobo bat egon da. Eta honek eztabaida politiko bat indartu du. Eta hor, mugimendu feminista horretan, eta hor nazioarteko sare bat badago, gizonetako mugimenduek sare hori dute. Nola erantzuten zaie mugimendu horiei nazioarteko zuzenbidean, eta estatuek ze aukera dute horretan. Frantzian berriki erakunde ultrakatoliko bati, Civitasi debekua jarri diote, adierazpen askatasuna erabiliz eta gorroto eztabaida edo diskurtso erabiliz. Hor, non dago adierazpen askatasunaren muga? Mugimendu horiek kezkagarriak dira. Bazter guztietan eta erlijio zerrinetan daude, mugimendu horiek islamean ere bai, ez behar bada hainbeste katolikoen artean, baina protestanteekin arazo bat dugu. Guk, historikoki, Frantzian, protestanteak izan dira laikotasuna gehien babestu dutenak, baina hor badago mugimendu evangeliko bat, eta ez dakit hemen evangelista horiek badauzkazuen, Estatu Batuetatik datoz, eta hor protestanteak dira, baina Frantziakoak ez bezalakoak dira, erabat muturrekoak, radikalak dira, eta arazo handia planteatzen dute. Laikotasuna babesten zuten protestante horiekin orain kontraesanetan daude, eta orain ebangeliko hauek gero eta radikalagoak direnak gero eta fanatikoagoak dira, eta gero eta gehiago dira kopuruan ere. Beraz hor arazo hori badugu eta badituzte hitzaldi homofobak, transfoboak eta abar, bai. Hala eta guztiz ere, kezkatu egiten hau Frantziak hartu duen joera hori, mugimendu horiek debekatzeko joera hartu du. Lehen muturreko mugimendu ekologista bat, Mouvement de la Terre, uste dut, oso ezkerrekoa zena debekatu zuen, eta orain Civitas katolikoe integristen mugimendua debekatu du. Ez dut uste horrela, debekuz, ezer konponduko dugunik. Eta ekologikoa zen mugimendu horrekin, onartu behar izan zen hori, eta ikusi genuen, besteak entzun behar direla. Hori da, bat artikuluaren ideia nagusia. Hori da, Estatu Batuetako Konstituzioko lehen emendakinaren lehenengo puntua.
edo zer esan dezakegula. Pertsonak orok nahi duen esan dezake, baina horren atzean adierazpena debekatzen badugu edo arrazoiketa, muturreko arrazoiketa debekatzen bali badugu azken batean hauek erakargarri bihurtzen dira, izan ere debekatutako horrek erakarri egiten du. Eta jende gehiago biltzen da horretara. Baina etengabe muturreko diskurtso bat etuten badugu izutu egiten dira herritarrako normalean eta ez dira ara atxikitzen. Iruditzen zait, harrigarri suertatzen zaigun hori debekatzea arriskutsua dela. Ez dakigu etorkizunean horra egongo den boterean. Orain botere demokratikoa dugu, baina etorkizunean muturreko eskuina iristen baldin bada gure botedera eta ezker muturreko ereduak debekatzen hasten baldin badira, eta esaten badigu, bueno, ezin duzu hori egin, esango dut zergatik ez, baina hau egiten da, hau azken urteetan egin da. Eta orduan entzen duten ez esaten zergatik ezin dut nik orain halakorik egin. Horregatik, nik normalean pentsatzen dut ezin direla paralelismo horiek hain zuzenean egin. Bada, liburu bat, 30ko hamarkadan jurista batek, legelari batek egin zuena, idatzi zuena, Alemaniako estatu bateko legelaria zen, eta berak gauzan ebaluazio ikusten du, eta esaten du naziak boterera iritsi zirenean, ez zuten ia ezer aldatu legislazioan, demokratek dagoeneko dena egin zuten komunisten kontra borrokatzeko, sindikalisten kontra borrokatzeko, eta bat, ja dena lotuta zegoen, bidea egina zegoen, debekatu zituzten, hainbat gauza, beraz naziek bizpairu gauza aldatzearekin nahiko izan zuen, dagoeneko legeak bazuen espiritu hori, debekoaren espiritua. Eta beraz, debekatzea, mugimenduak debekatzea, oso modu salbuespenezko batean, 10 urtean behin bat, ez dakit benetan gorroto diskurtso bat bada eta oso toksikoa baldin bada, orduan bai, baina hasten bagara hilabetero gauzak debekatzen, batzuk eta bestak debekatzen, hori kezgarria iruditzen zait. Ez dut uste horrela konponduko dugunik. Ideiak ezin da debekoen bidez ideien kontra borrokatu. Salbuespenez, bai, egin daiteke, debekatu daiteke zerbait, baina ideien kontra borrokatzeko ez digu baliok. Eta gauza bera gertatzen da erlijioekin ere. Ezin ditugu erlijioak debekatu, ezin ditugu harritzen gaituzten guztiak debekatu, horrelakoak ere onartu behar ditugu tarteka. Simplement en termes de... Eta eraginkortasunari begira, Frantzian biderkatu egin ditugu antisemitismoaren, arrazakeriaren, homoferiaren kontrako legeak asko ditugu, arsenal juridiko oso badaukagu eta nik hori babesten dut. Eta, hainbat auzi izan ditut, arrazakeriaren kontra, eta bar, eta elkartek eraso egiten dute, jendea kondenatzen da, eta bar, eta eruditzen zait hori egin behar dela, kulturalki ere, bertan bake publikoa nahi balin badugu, ekintza horiek beharrezkoak ziren, baina eraginkorrak dira, arrazista gutxiago daude, homofobo gutxiago daude, haien kontra epaitegietan egin da, ez dakit, ez dut uste. Yo quería preguntarte por la... Nik Frantziako harreman ekonomikoez hitz egin nahi nizuke. Ze harreman dago estatua eta iglesiaren artean ekonomikoki laikoa izanik. Espainia ere teorian laikoa da, baina Eliza Katolikoak privilegio ekonomiko garrantzitsuak dauzka. Gobernua aldatzen den aldiro planteatzen da, privilegio horiek murriztu behar ditugun edo ez, baina gutxi murrizten dira orain, joera da, beste regio batzuei ere privilegioak onartzea. Hau da, espazio publikoa laikotu beharrean, badirudi onartzen ari garela, espazioa partekatu egin behar dela. Nik ez naiz iritzi horretako, baina ez dakit Frantzian eztabaida hori duzuen. Hori da gakoa. Hau da, batzuei privilegioak eslaitzen digunean, orain zergatik ez dizkiogu beste ere egingo, hori da, hor trampa bat da. Izan ere, berdintasun ere errespetatu behar da, orduan denek, iruditzen zait erlijio guztiek, eskubide berak behar dituzela. Frantzian, ez berdintasun bat dugu, ez dago erlijio hori kontemplatuta estatuan, ez da laguntza ekonomikorik ematen, erlijioei, gero egia da, hor batzuetan aldatzen dela, zailtasunak daudelako, zaila da,
Eliza eta estatua bereizten dituen legea kontuan hartuta, hori aplikatu zen, eta gero islamak gerora etorri da. Eta ez zegoen ezer prest, hor dagoeneko sinagogikak bazeuden eta elizak bazeuden, baina mezkitarik ez, mezkitak eraiki egin behar ziren, eta lurra behar zuten, eta hor badago desoreka eta desberdintasun egoera bat. Baina, egon dira, gauzak egiteko modu ezberdinak, herriek, eskaini dituzte laguntza edo lurrak, prezio, esateaterako lurrak modu eskuragarren eskaini dituzte, bertan mezkitak eraikiara izateko, eta ez gara laikotasunaren muturrekoak edo erradikalak, akordioak egin dira, nahi duenak errezatu ahal izan dezan, edo nahi du lekura joan dadin. Baina hor bada, beste gauza bat, hori zaila da, gure arauleikoekin. Nola ordainduko ditugu bertako eraikin horiek, eta estatuak ezin ditu eraikin horiek mantendu, ez ordaindu, hor bereizketa dagoelako estatu eta erlijioaren artean. Nork ordaintzen ditu? Arabia Saudik, Katarrek bidaltzen dituzte funtsak, eta hor dago arazoetako bat. Hor aldatu egiten da, egoera, eta hori da islamaren tragedietako bat. Izan ere, islam asko daude. Baina, islamen ahots hartzen dutenak erradikalak baldin badira, herrialde horiek ordaintzen dituztelako, eta haiek bidaltzen dituztelako hor beste kolore bat dugu, eta hori tragedia handi bada, islamaren tragedia bada, eta hor gezki egin dugu, ez diogu ukorik egin horri, izan ere hor, zeuden, bertan judutarrak, eta baziran batzuk, gero Napoleon etorri zen, Errepublikaren alde borratu zen, eta hor, sinagogen tradizioa zegoen, eta baina islama askoz beranduago etorri da, hau guztia aurreko gatazka eta bereizketa hori baina beranduago, eta beraz arauak ez ziren kontuan egin, ez ziren ezarri hori kontuan hartuta, eta hor arazo bat badugu finantzazioa kanpotik datorrela, baina eta ez dakit zer egin, baina iruditzen zait laikotasunari baina bat jarriko bagenion hori jarriko genioke, nola ordaintzen diren bertako apaizak eta bar. Erlijio katolikoarekin, katolikoa dela eta zure liburuen erreferentzia bat egiten diozu Francisco Papak egindako adierazpen bati. Atentatuaren ondoren egindako atentatu baten erreferentzia bat dago zure liburuan. Zer gertatu zen? Ez ginen gehiago hartu horretaz, Eta interesgarria da osnarketan, bai. Beti harrituta geratzen naiz, Aita Sandu batek iruditzen zait goitik begiratzeko, analisia egiteko, analisi filosofiko eta teologiko bat egiteko gaitasun izan behar lukenak atzera egitea. Eta, haren adierazpenak nolabait lagun arteko elkarrizketan mailara edo taberna arteko elkarrizketan mailara jistak. Eta hori gertatu zen, Charlie Hebdoko masakre hori gertatu eta egun gutxi batzuetara, kazetare batek galdetu zion, Aita Santuari, zer egingo zenukezuk zure erlijioari irain egingo baliotenik, nire ama iraintzea bezala hartzen dut orduan, ukabika bat emango nioke irain egin duenari. Bere ama existitzen da hor dago, jainkoa existitzen denik ez dago frogatuta, orduan ez da gauza bera. Baina gehien harritzen dagoena da, hausnarketa maila hori, absurdo bat da. Ulertu behar da, marrazki hauek, karikatura hauek, eta nire liburuan ere aipu hori egiten dut. Nik laidotzen dut, goraipatzen dut Aita Santua, baina harritu egin ninduen hor, momentu horretan izan ere, erlijioaren inguruko marrazki horiek esaten da, horiek erraz egiten direla, doakoak direla eta kalte egiten direla, baina hori ez da horrela, inola ere ez da horrela. Egiten dire marrazki eta komiki horiek, Charlie Hebdoko marrazki guztiek egunerokotasunarekin dute lotura.
esate baterako 2001ko irailean marrazkiak egin zian, karikaturak egin ziren, satirikoak dira. Marrazkilarik hori egiten dute, marrazki bidez agertzen dute. Mahomaren karikatura horiek ere zentsurari erantzuteko izan ziren, garai hartan, zentsura egiten zelako bai gizarte daniar eta holandarretan, izan ere bertan ilustrazioak egiten ziren erregi buruz eta hori zentsuratu egiten zen. Karikatura guztiak, orok Charlie Hebdon egunerokotasuna ilustratu dute. Atentatuak egin direnean, erlijio baten izenean, heriotzak gertatu direnean, nolatan ez hitz egin erlijio horretaz? Zer egin behar dugu begiak itxi, ezin dugu analizatu gertatu den hori beldurra zabaltzea da. Hori nahi dute, beldurra ikara zabaldu horretaz ez hitz egiteko. Eta marrazki horiek ziren inor mintzeko eginak, aktualitatea egunerokotasuna aztertzeko, eta ez zuen ulertu, Aita Santuak ez zuen ulertu, bat dirudi etzela ezertaz ere enteratzen hori esan zuenean. Nik nola aipatuko dut, erlijio bati kalte egitea, nire amari kalte egitea bezala. Hor, indarkeria justifikatu baino ez zuen egin. Eta gainera, errespetatu erlijioa zer errespetatu behar dugu. Toren esate baterako, infidela edo fideltasuna mantentzen zuen emakumea lapidatu egiten da, eta hori gertatzen ez baldin bada kolektiboki biolatu edo bortxatu dezakegu, hori errespetatu behar da, zeren izenean, Koranean ez, baina beste batzu esaten da, homosexualak bota egin behar dira eraikuntzaren goiko partean dagoen leiotik eta burua bera bota behar dira, hori esaten da, eta zer esango dugu, errespetatu egin behar da? Ez, hori ez da errespetatzen, intolerantea dena, tolerazina dena ez da errespetatzen. Zer errespetatu behar dugu, 12 zabaltzea? Ez, Jesus ur gainean ibili zela sinestu eta errespetatu behar dugu, zergatik errespetatu behar dut hori. Nik sinesten ez duen hori zergatik errespetatu behar dut. Berriro ere, nik hor sinisten baldin badut unikornio darbakarretan, nik sinisten dut barre egingo diazu eta, ez da zer larria gertatuko, ez da, zer Eta hor, iruditzen zait, Aita Santuak egindako ekarpen hori neko eta malgarria izan zela. ¿Algún comentario? Mientras tanto... Euzkinik, galderarik, bitartean, beste liburu bat gomendatuko dizuet, Kabu bere lankide baten liburua da, gaztelaniaz dago publikatuta, karikaturak dira, bere lankide izan zen, Charlie Hebdon, eta ez Mahomaren kasuan hemen, politika, erlijioaren inguruko karikaturak dira, eta titulua gaztelaniaz da, Podemos reírnos de todo, guztiari egin dizaiokegu barre, eta hor, jartzen du, oraindik, aún Podemos reírnos, hor jarri dute, gehitu egin dute, duela urte batzuk hiltzerala, berak esaten du, Je suis Charlie, hau da Charlie nez, gora adierazpen askatasuna. Beste gomendio bat gauerako, besterik topatzen ez baduzue. Cabu était un véritable génie. Netan genioa zen marrazkilari bikaina, oso ospetsua Frantzian, eta hil zituztenen artean ezagunena zen, genio hutsa zen, oso gutxi hitz egiten zuen, oso isila zen. Ezagutzen duen gizonik bakezaleena, toleranteena, irekiena eta adeitsuena zen. Bere adierazteko modua, marrazkiak ziren, egia da, marrazki gorrak egiten zituela, bertan politikariak, erlijioa, polizia gizonak edo emakumeak kritikatzen zituen, nola esango diot nik berari, nola esango diot, edo zeri buruzko karikaturak egin ditzakezu, baina islamari buruz ez. Hori nola esango diot, hori da niretzat arrazista esatea, musulmanek ez dute ulertzen, ez dute humorerik, ezin dute karikatura ulertu hori da. Hori esaten digu gaur egungo ezkerrak, muturreko ezkerra horrek. Horregatik, badirudi mundu guztiak kritikatu ezakela musulmanak izan ezek, ez, hemen berdin tratatu behar ditugu erlijio guztiak, eta horregatik, badirudi, sinestun guztiak izango dute beren
sineskera, baina onartu beharko lukete, marrazki gintza, kritika, karikatura, zergatik ez, nire gurasoak sinestunak dira, nire inguruko guztia, familia guztia sinestu da, eta ez dut inolako arazorik haiekin. Baina, bai daukat arazo bat, niri sinestu horiek esan didatenean nola bizi behar dudan nik ez diet sinestu nahi izaten nola bizi behar duten. Haiek ere zen didaten niri, esan hori da, errespetua, onartu behar dugu besteak beren modura, beste erabatera bizi direla. Eta kabiurekin, ni unkitu egiten naiz, beti. Baina nola irudikatu, nola pentsa hain pertsona maitagarria metraiatu, erail zitekenik askatasunaren fruitua izan zen, bere zintzotasuna, benetan bere marrazkiengatik hiltza ere. Oraindik ere borrokatu egin behar gara horrelakori berriz gerta ez dadin. Eta berriz gerta ez dadin ezin diogu printzipio honi uko egin. Hori oso arriskutsua delako. Eta bera da nire auzian egiten nuen lerro nagusia, argumentu nagusia zen, gure printzipioei eustea dela atentatuei aurre egiteko modurik onena. Printzipioei eustea. Hori zen Churchillen asmoa ere, Bigarren Mundu Gerraren aurretik, eta horixe da nire auzian etengabe erabili dudan metafora. Hau da, kokodriloa etengabe elikatzen dugu, eta espero dugu gu izango garela irentsiko duen azkena. Baina kokodrilo hori elikatzen ari da, potoltzen ari da, gure uko hori ez, gure askatasunaren uko horrez, eta behin elikatuz gero zailago izango da, bera baztertzea, berak beti nahiko du gehiago. Askatasunari egiten diogun uko oro ordaindu egingo dugu. Eta esaten digutenean, ez badiozu zure askatasunari uko egiten atentatuak egongo dira, nik irusten dut askatasunari uko eginez lortzen ditugula. Eraso horiek. Fanatiko horiek ulertzen dutenean ez dugula uko egingo, ez ditugula gure printzipioa baztertuko, orduan aldatuko da. Nik uste odolaren usainak ematen diela haiei indarra eta motivazioa eta determinazioa aurrera egiteko. ¿Quieres preguntar alguna cosa? Yo quería comentar... Galderarik, egia da, kabiu aipatuta gero berbadatzera egitea da orain, baina Espainian, orain dela gutxi arte, 10 urte arte, zentsura ez ofizial bat bizi dugu, eta ezin zen esate baterako erregea hitz egin duela, 10 urte arte, behar bada, oraingo gaztek hori entzun eta barra egingo duzu, baina karikaturak egiten dira orain erregaren inguruan, baina duela 10 urte arte ez telebista publikoan, ez pribatuetan ezin zen txantxarik egin erregaren inguruan. Etzegoen araurik legerik horren kontra, baina ezin zen. Charlie Hebdok Mohamed VI Marokoko erregeari egin zion portada bat, Marokon kartzela zigorra eragingo luke, irudi horretan munduko bola bat agertzen da. Mohamed VI da hori, eta bilete jantzia darama. Berak diruaren kanpaina egiten du, pertsona txiro horri laguntzeko eta Marokoko jendeari laguntzeko. Berak jasan zituelako lurrikaren ondoriak. Izan ere berak kontu bat ireki zuen lurrikararen ondorioak hortatzen da munduko 8. monarkiarik aberatsena da, eta diru kontu bat ireki zuen hor dirua jasotzeko edo dirua eskatzeko. Hori, zentsura hori ere, hemen egon da, hori, bertan debekaten guztuten, baina hemen Espainian duela 5 urte hasi gara, umore pixka bat egiten, Telebizioen Espainian esate baterako, izan ere, nazio mailako gai horiek ezin dira ukitu ere egin, hau ez da ofiziala, baina erreala da, eta orain degarri egiten zaio, ez, orain, Wyomingek esate baterako egin dezaioke Mohamed VI eta bere negozioi programa bat, baina lehen ez. Alors, là encore un petit flashback. En fait, il y a une... Txiki bat. Hor, karikaturak historia luze bat du Frantzian. Eta bertan, laikotasunarekin lotuta egon da, esate baterako. 19. Mende amaieran eta 20. hasieran, 10 bat eguneroko zeuden karikaturei
karikaturak egiten zituztenak esklusiboki eta gainera erlijioen kontra egiten zituzten. Karikatura horietan, marrazkilariak konbatanteak ziren, borrokalariak ziren, laikotasunaren alde eta Eliza Katolikaren kontrako borrokalariak ziren, boteraren kontrako borrokak. Hor, bada, karikatura bat, Luis Philippe erregearena, erregea, bera, eta hor, eskandalu bat egin zuen, eta horren karikatura egin ziren, aspaldi. Hor, bufoi gisa agertu zen, guk hori gainera espresio gisa erabiltzen dugu gero Frantzian, bufoi bihurtzen da, tirano bihurrez da din, hori esaten da, hau da, erregeari barra egitea behar du, eta korte guztietan behar dugu bufoi hori, bufoia beharrezkoa da, bueno, para que no se le suban los humos, edo ez, gora ez etortzeko. Baina hori, erregeak oso nekez onartzen du, eta Charlie Hebdo, edo bere aurrekoak Arakirik, izan ere Arakiritik dator Charlie Hebdo, eta Caburen jatorrian, bueno, Arakiri izeneko beste aldizkari batean zegoen, eta 60ko hamarraldi bukaeran, 70ko hasieran, De Gaulle generalaren kontrako oso karikatura gorrak egin zituzten. Ez ditu gehiago azalduko, baina debekatu egin zen Arakiri aldizkaria, eta Espainian ere hori gertatuko litzateke, erregeak kritikatu edo erregearen kontrako satira bat egingo balitz. Pertsona hoiek berak, Arakiriko pertsona hoiek elkartu ziren, eguneroko hori aldatu, aldizkari hori aldatu, eta Charlie Hebdo bizi zen. Charlie Hebdo zentsuratik jaio zen, bere DNA-an dator zentzuraren kontra borrokatzea. Guk ere badugu zentsurarik. Baina erregearen karikatura horrekin ez genuen arazorik izan, erre guztiak pasa direlako Charlie Hebdorekin, baina Belgikako erregearekin arazo bat izan genuen. Barre egin genion, uste dut bere eriotzean. Eta Charlie Hebdo debekatu egin zen Belgikan, ezin zen saldu Belgikan. Etzen epaiketarik egon, goizetik aurre jakin genuen debekatutak geundela Belgikan. Eta listo. Eta beraz, bueno, ongi dago iruditzen zait, hemen ere, erregeari barre egin izatea, karikatura batzuk egitea, horixe da, azkenean gure ordaina, hori nahi dugu, hori da gure arrakasta, onartu egin behar da gainera. Eta batzuetan, honek ekarpenak egiten dizkigu, objektu den pertsona horre egia da, ez dela atsegina zure buruzko karikatura bat ikustea, baina azken batean lagun diezaguke, megalomano ez bihurtzen esaterako. Erabilgarria izan daiteke, baita abokatuentzat ere. Espainian ez dut uste erregeari ez errekarriko dionek immunea da, juridikoki uki ezina da, erregea uki ezina da. Harrigarria benetan. ¿Alguna pregunta? ¿Algún comentario? Galderarik, ekarpenik? Luxua da, benetan, gixak hemen izatea, aprobetxatu, baliatu momentua, zuen galderak eta ekarpenak egiteko. Bueno, pues aquí en España, como bien ha dicho, hasta hace... Hemen Espainian, oraintxo arte, esan den bezala ezin genion erregari barre egin ere. Eta galdetu nahi nuen, eredua Frantzian egonkortuko bazenute, iruditzen zaizu honek hau iritsiko litzatekela beste herrialde batzuetara, eta behar bada hemen ere, eredu hori ezartzeko aukera izatea, eta mugimendu bat abiaraztea, zuen gisako mugimendu bat egitea. Ah pardon, nous c'est le modèle légal, pour le coup on a le droit de dire ce qu'on veut sur Emmanuel Macron. Baina, guk daukagun eredua hori da, guk Macroni buruz nahi dugun esan dezakegu, legeak dio. Eta gainera hor badago tradizio errepublikar bat, non errepublikako presidentea ez duen inoiz prentsako publikaziorik epaitegietara eramango. Errepublikako presidenteak ezin du publikaziorik auzitegietara eraman. Baina guretzat, barrea da bertako pertsona baketsuen arma, ezinbestekoa da, armarik erabiltzen ez dutenen arma da umorea.
eta hor, badago Aristotelesen barrearen tratatua, desagertu zen, tamalez, eta haren ordez beste liburu bat daukagu, El nombre de la rosa. Horretatik atera da, hor Aristotelesen tratatua topatu zuen monje agertzen da, eta pentsatzen zuen umorea, barrea, hain zela arriskutsua izan ere ordena guztia zalantzan jartzen zuen, eta halaxe da, umorea, ordena eta boterearen kontrako arma bat da. Eta beraz, denek benena, pozoia jarri zuten horko horrialdetan, horrela, liburu erakurtzen zuen oro hiltzedin. Halaxe da, umorea, barrea da armarik gabekoen arma hori, eta babestu egin behar dugu. Frantzian ez dago instituziorik barretik libre dagoenik. Eta borroka handi egin dugu barre egin ahal izateko, hori horrela izateko, guztiari barre egiteko eskubidea izateko, pertsona asko hil dira sutan horregatik. Baina horixe da gure zuzenbidea, horixe da gure egoera, eta nik epaiketa asko eraman ditut, Charlie Hebdoko epaiketa asko, eta Eliza Katolikoak ez gaitu inoiz epaiketetara eraman, baina elkarte integrista katoliko askok bai, eskuin muturarekin lotutako muturreko elkarte batzuk bai, 10 bat epaiketa izan nituen, 90ko hamarkada horretan, bazegoen, erlijioaren kontrako ultraje horren kontrako mugimendu. Baina irabazi egin dituen, epai horiek irabazi egin dituen. Izan erlijioa, Errepublikako presidentea, politikariak, nahi duzuena mojak. Charlie Hebdon marrazki gordinak egin dira, batzuetan lotxa ematen zidan niri horiek babestu beharri izatea, mojak zituzten posizio batzuk, ez ditu demen kontatuko, edo jarre batzuk, baina bueno, filtroa irakazia pasatzuen, izan armada, polizia, instituzio guztiak pasatu dira, erlijio guztiak denei egin dizaiekegu barre, eta hor ere indar egin behar dugu, eta gai erlijiosetan ere zentratu gara, egia da, atetantuen ondoren ikerketa soziologiko ugari egin direla, unibertsitateetan eta aztertu duten, hartzetu egin dituzte Charlie Hebdoko azal guztiak, 92tik aurrera atera diren ale guztiak, eta portada horien 3% islamarekin lotutako gaiak izan ziren, izan ere, orduan batez ere kristautasuna heltzen zen eta ez hainbeste islama. Ez zen obsesio bat guretzat islama, baina eguneroko gaia zenean, guretzat eguneroko gai bezala hartzen genuen. Giza eskubideen inguruko galdera bat egin nahi nizuke. Nire herrialdean, estatu kolpea eraman nahi zuten, egin nahi zuten pertsona batzuk. Ezker muturrekoa da presidentea, eta estraditatu egin zituzten estatu batuetara pertsona horiek kolpea egin nahi zutenak, baina ilegala da. Orduan, herritartasunak kendu zioten, eta orain estatu batuetan daude. Zer gertatzen da pertsona horiekin? Ez dira Amerikarrak, ez ziren herrialdekoak ere, ez dira orain herrialdekoak ere barkatu, limboan geratu dira. Zehaztuko zenuke pixka bat? Zer gertatzen da pertsona horiekin, baina zein ikuspuntutik zer gertatzen da? Derechos que no pueden regresar a mi país, pero Zer gertatzen da haien eskubideekin? Ezin dut herrialdera itzuli, baina ez dira Amerikarrak. Non geratzen dira haien eskubideak? Uste dut, galdera hori nireko eskumenetatik gain geratzen dela, eskumenetatik haratago doa. Ez dakit ez du zehaztu herrialdea zein den, baina pentsatzen dut haiek beren herrialdera bueltatu nahi dutela eta ezin dutela, hori da gertatzen dena, ezta? Da zergatik ezin dute? Zerk eragozten die itzultzea? Estraditatu egin zituzten. Eta konstituzioan estraditatzea ilegala da, eta ezin zuten bueltatu. Beren herritartasuna kendu zieten. Orain ez dira ez Nikaraguakoak, ez estatu batuarrak, limboan geratu dira. Ados.
tamalez, iruditzen zait, ez Nikaragua, ez Estatu Batuak, ez direla izango, ez dira atxiki nazioarteko jurisprudentziara eta epaitegi. Eta egoera konplexua da haientzat, zalantzarik gabe. Aztertu egin beharko nuke, zehazki kasuaren beraren espedientea erantzuna ahal izateko. Ez dakit Nikaraguako zuzenbidea, zehazki Estatu Batuak kontuan hartuta han ez dago jurisdikzio supranazionalik, beraz haien egoera nahiko konplexua izan daiteke. Ezin dizut gehiago esan, sentitzen dut. Nik galdera pertsonal bat egin nahi dizut. Nolako da zure egunerokotasuna atentatuak gertatu zirenetik, mehatxupean bizi zarenetik, zer nolako bizimodua duzu? Izan ere, ez da, lanera zoazen, lanera ohiko modua zoazen, hau da zuk adierazpen askatasuna defendatzen duzu, auzitegietan, epaitegietan, hori da zure lana eta horretan diharduzu. Nola egiten duzu hainbat urteetan? Batzuetan, nekagarria da. Beti etengabe ideia berak errepikatu behar ditu delako. Baina, hala eta guztiz ere, esango nuke egun batzuetan badudala halako sentsazio bat non nire ideiak errepikatzen dituela eta noizbait errepikatzen duden hori gustatuko ez balitzait utziko nuke, baina ez da gertatu. 450 aldiz errepikatu ditut ideia hauek eta gaur berriro hemen nago horiek errepikatzen ari naiz eta niretzat hau zorte ona izatea da. Nik badaukat bizitzaren zentzu bat. Gertatu zeuden honek zentzu eman dio nire bizitzari. Ez dut modu mekanikoan egiten, gustatu egiten zait, hau defendatzea, eta iruditzen zait garrantzitsua dela. Nik pasata gero uste dut garrantzitsua dela nire lekukotza ematea, nire konbikzioak zein diren, nire konpromisoak zein diren agertzea. Behar bada oker nago, behar bada ez. Baina, hala eta guztiz ere, nik zalantzaren aldeko militantzia hori egiten dut. Baita nire buruaren ganako zalantzaren militantzia ere. Horrela iristen gara konbikzio horietara eta horrela transmititzen dugu. Zalantzan jarri behar da gauza asko eta etengabe. Ez da nik irudikatzen nuen bizimodua, inork ez du halakorik irudikatzen, baina ez naiz kexatuko. Uko egiten diot kexatzeari. Batetik, hemen ez daudenekin konparatzen badu nire burua, edo eta bestelako kalteak jaso dituztenekin konparatzen badu nire burua, nire goera ez da hain larria. Ditudan askatasun mugak ez dira hain larriak joan direnekin konparatzen baditut. Eta gainera, iruditzen zait egiten dudana egingarria dela, erabilgarria dela, eta erabilgarri izatea ez da gutxi. Nik zuetako bakoitzari hori desio dizuet, zuen bizitzari zentzu ematen dion zerbait topatzea. Hori ez da inoiz doakoa izaten, ez da doainik, Topatzen baduzue benetan zentzua duen zerbait bizitzan, beti ordaindu beharko duzue. Askatasunak, borrokak ez dira doakoak, beti dira arriskuak, beti daude gorabera, oztopoak, ezin egonak ala da. Baina merezi du. Eta kausa bakoitza, garrantzitsutzat jotzen duzuen kausa bakoitza eta borrokatzeko kausa bakoitza borrokatu zentzuz. Dudak hortxe izan, nik nire buruaren ganako duda asko ditut, ez naiz fidatu ere egiten nire buruaz. Radikaltasun horren tentazioaz ez naiz fio, nik arrazoiaren eta dudaren aldeko prediku egiten dut. Badakit ordaindu egin beharko dudala horregatik. Hau da, denbora behar da, arriskuak hartu behar ditut, erasoak egongo dira, dena zalantzen jarriko dut, sare sozialetan kritikatu egingo naute, baina hau egiten ez badut, atzera begiratuko dut eta galdetuko dio nire buruari zer egin dut ba. Denbora pasa dute hemen, besteak ez erasotzea saiesten edo nitaz gezkitzegin etzedin saiatzen, hori egin dut. Azken batean,
konpromisoa hartzeak, oztopoak eta zaitasunak dakartza, baina horixe da dagoen gauzarik ederrena eta opa dizuedana. Uste dut, gaurko konferentzia bukatzeko hitz ederrak direla hoiek. Erabili duzun esaldi bat gogoratzi nahi nuke Charlie Hebdo aipatu duzunean. Esan duzu barrea dela edo umorea dela bakezaleen arma eta ez dela inoiz irribarre hori galdu behar. Eskerrik asko, ore handia zu gurekin izatea. Espero dugu lehena bai, baina azkena ez izatea, itzultzen zaren da esker. Merci. Merci à vous.